Kaixo denoi asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Berdel kanpainan zebilen Bermeoko ontzi bat ondoratu egin zen eguen goizean. Itsasoan zegoen edukiontze baten kontra jo zuen astelena ontziak Elantxobe parean. Arrantzaleak onik dira. Itsasoan zegoen edukiontzi baten kontra jo zen eta motorra bi zatitan apurtu zitzaion Bermeoko astelena ontziari. Eguen goizean izan zen ezbeharra Elantxobe parean. Berdeletara zioan ontzia eta 3 arrantzale ziren barkuan. Hala ere, denak onik atera ziren. Inguruan zeuden beste ontzi batzuk eta Guardia Zibila bera ere astelena laguntzen joan ziren. Ontzia Bermeoko portura eroatea lortu zuten, baina han ondoratu egin zen. Kontserba enpresetan lanuzteak deitu ditu lab sindikatuak. Barikuan egin zutenaz gain, apirilaren 4 eta 11 ere ordubeteko lanuztea deitu du sindikatua abertzaleak. Bizkaiko kontserba enpresetako langileak lanuzteak egitera deitu ditu lab sindikatuak, baita Busturialdean ere. Gaurkoaz gain, hurrengo 2 barikuetan ere ordubeteko lanuztea egiteko deia egin die sindikatuak, goizeko 11:30 12:30. Patronalak Bizkaiko hitzarmena blokeatuta duela salatu du labek, eta berritu ezean galdu egingo dela ohartarazi du. Sektorean ordezkaritza duten ELA, Comisiones Obreras eta UGT-ren pasibitatea ere kritikatu du. Eta Gernika Lumoko Totorika Gunea enpresako langileek greba mugagabea hasi dute. Denda guztiak ixteko eta langileak kaleratzeko asmoa agertu die enpresak langileei. Totorika Buena enpresako jabeen jarrera onartezina dela iritzita greba mugagabea hasi dute langileek. Euren eskubideen defentsan inorentzat gustukoa ez den erabakia hartu behar izan dutela nabarmetu dute langileek eta protestekin bat egiteko eskatu diete herritarrei. Besteak beste, manifestazio bat deitzeko asmoa agertu dute. Bitartean, baina, informazio gunea ipiniko dute Merkurio iturriaren ondoan. Joan den astean jakinarazi zien enpresak denda-denak ixteko eta langile guztiak kaleratzeko asmoa zuela. Super Totorika Buenaneko langileo komunikatu honekin gu eta gure familiak une hauetan pasatzen ari garen une larria adierazi nahi diogu jendeari. Pasaden astean lan egiten dugun dendan itxi eta langile guztiok kaleratuak izango garela adierazi zigun enpresako Ugazabak. Horretaz gain, 3 soldatak sor dizkigute momentu honetan. Sexologia orientazio zerbitzua emango du Gernika Lumoko udalak. Zerbitzu horren bidez, herriko gazteei banakako arreta eskaini gura die. Bermeoko udalak duela gutxi egin duen bezala, Gernika Lumoko udalak ere sexologia orientazio zerbitzua emango du. Jakinarazi dutenez, sexua eta sexualitatea bizitzeko modu onuragarriak bilatzeko aholkuak ematen dituen zerbitzua da Sexare. Orientazio zerbitzuaren bitartez, udalerriko gazteei banakako arreta eskaini nahi di udalak, onuragarriagoa dela deritzote eta. Gainera, orientazioa bideratzeko 3 eredu mota zehaztu dituzte Sexareko teknikariek. Programa eredua, kontsulta eredua eta teknologia eredua. Gazteentzako informazio bulegoan emango dute zerbitzua. Eusko Jaurlaritzak aste honetan zabaldu du Foru eta Kortezubi lotzen dituen pasabidea. Iaz Gernika Lumo eta Kortezubi artean oinezkoentzako ibilbide bat atondu eta itsasadarraren 2 ertzetako bideak egokitu ostean, Okaren 2 ibaiertzak lotzen dituen pasabidea zabaldu zuen atzo Eusko Jaurlaritzak. Foruko Atxaga auzoa eta Kortezubiko Enderika lotzen dituen oinezkoentzako azpiegitura horrek bizilagunen mugikortasuna eta herrien arteko konektagarritasuna errazten dituela esan du Ingurumen eta Lurralde Politiketako sailburu Ana Oregik. Hortaz, pasabide berriari esker, oinezkoek eta txirrindulariek Okaren alde batetik bestera joateko aukera izango dute aurrerantzean. Mugikortasuna errazteaz gain, kontserbazioari eta garapenari ere lagunduko dio pasabideak. Izan ere, Oregiren hitzetan, estuarioko eremu horren ingurumen ezaugarriak leheneratzea eta klima aldaketak eragindako itsasmailaren gorakadari aurre egitea ere badira helburuak. BBK sariketatik kanpo geratu dira Busturialdeko bertsolariak arratiaren kontra galdu ostean. Finalaren atarian geratu dira. Kirolean Campos Urdaibai Kopako lehen proba puntuagarria jokatuko da domeka honetan Ereñon, mendi martxa ere egingo dute. Campos Urdaibai Kopako lehen proba puntuagarria jokatuko da domeka honetan Ereñon. 5 lasterketa izango dira aurten kopan, eta derrigorrezkoa izango da 4 egitea. Mendi lasterketako parte hartzaileak goizeko 9:30 aterako dira Arita Berri jatetzetik.
150 korrikalari batu gura dituzte antolatzaileek. Mendi martza luzea eta laburra egiteko aukera izango da Domekan. Martza luzekoak goizeko 8:30 aterako dira Arita Berritik, eta 10:00 laburrekoak. Azken horiek Elizaldetik aterako dira. Errugbian Kesos Entre Pinares liderra hartuko du Bizkaia Gernikak zapatu honetan etxean. 5:00 hasiko da norgehiagoka. Futbolean Durangoko taldea hartuko du Bermeok etxean, eta Gernikak Zamudioko taldearen zelaia bisitatuko du. Domeka honetan omenduko dute Euskadiko Gudontziria Bermeon. Urtero legez, Matxitxakoko Guda izeneko eskulturaren aurrean egingo dute ekitaldia. Eguerdiko 12:00 hasiko da Matxitxako elkarteak Domeka honetan Euskadiko Gudontziria omentzeko egingo duen ekitaldia. Lurmuturretik gertu dagoen Matxitxakoko Guda eskulturaren aurrean egingo dute omenaldi ekitaldia. Euskadiko Gudontziria 920 gudarik osatu zuten, eta horietako asko izan ziren Busturialdekoak. Matxitxakoko Zorigaiztoko Guda hartatik 77 urte joan dira urten, eta urtero legez Ibarrangelun eta Bermeon omenaldiak egin dituzte. Udalak antolatu zuen Akorda auzokoa eta Eusko Alkartasunak Bermeokoa. Gernika Lumoko eskolarteko dantzari egunak inoiz baino ume gehiago batuko ditu aurten. Domekan, 3 eta 15 urte bitarteko 1400 ume batuko dira Urbietan. Domekan egingo dute eskolarteko dantzari eguna, eta inoiz baino dantzari gehiago batuko ditu aurten. Hain zuzen, herriko ikastetxeetan dabiltzan 3tik 15 urtera arteko 1400 dantzari inguru bilduko dira Urbietan. Kale jiran egingo dute Arainoko bidea. Horretarako, pasealekuan batuko dira dantzari denak 12:00. Eta asteko errepasoarekin amaitzeko, joan den asteburuan gure esku dago ekimenak Gernika Lumon egin zuen gizakatearen irudiak aukeratu ditugu. Ekimenak gogoratu du gainera, ekainaren 8ko gizakaterako kilometroak salgai daudela. Besterik barik, ondo izan. Besteak laguntzeko, txaloak jotzeko, laguntza eskatzeko. Alkar babesteko, zutan igu izateko, preste moteko, bota bostekoa. Bosta zamar, esku bat, milaka esku, herri bat. Alperra, luzea erakuslea, azken potoloa, jaso eskua gora.